Kaixo guztioi, ni Leire naiz eta nire ikaskideak Naia du izena. Bengoetxe Institutoko DBH-ko laugarren mailako ikasleak gara. Guk irakurritako liburuak Hogeita famuzkiz esperentzia segurua du. Liburu zen idazlea Ana Gabalda da, itzultzailea Jesus Mari Mendizabal eta gitaletza berriz Alberdaña. Liburu hau gaur egungo garaian oinarrituta dago eta bere bizitzako ingurunean kokatuta. Pertsona nagusia Gregori Busk 10 urteko gaztetxo bat da. Gregoriek ez du ikastetxerik, baina aldiz eskuragarri egiteko oso trebea da. Horregaitik gurasoekin ez da ondo konpontzen eta aitonarekin txabolara joan ohi zen. Aitonak bakarrik ulertzen du bere egoera, baina eskolatik kanporatzean berarekin haserretu egiten da. Eskolara bueltatuko da? Zer gertatuko da aitonarekin duen harremana? Kontaketa hau asko gustatu zaigu ahalman gauzen batu. Transmititu digun mezua aitona Gregoringan ematen dio motivazioa eta naiz eta gauza batean trebetasunik ez izan, beste zeozetan trebetasunak izango dugula. Liburu hau gomendatzen dizuegu interesgarria, erraza eta liburu honen barruan dauen historia oso polita delako. Eskerrik asko gure iritzia ikustagatik. Eta agur!